Donostiak perspektiba bide luzekoa izan behar du edakin. Leiotzen du edak gurea, edo gu bezalakoak diren Europako 310 hiriekin. Hori da gure diga. Gu badaukagu hiri honentzako proiektu bat. Bide luzeari begiratzen diona. Etorkizunari hemendik 10-20 urtera zer godako hiria nahi dugun irudikatzen duena. Eta hori posible izango da Eusko Alderdi Jeltzaleari esker. Y la adquisición de 2 cuarteles de Doyoda representa una gran oportunidad para dar una respuesta a la demanda de vivienda que tenemos en nuestra ciudad, a ofrecer vivienda a nuestros jóvenes, a nuestros ciudadanos, a precios asequibles. Baduzuelako bai proiektua, baduzuelako bai eredua, eta badakizkizuelako zeintzuk diren erronka. Ez da berdina eredu bat edo beste eredu bat. Ez da berdina batzuei bozkatzea ala beste batzuei bozkatzea. Ez da berdina bozkatu ala ez bozkatzea.